Kaixo, gustatu alzaizue nire zuaitza? Bero handia egiten duen egunetan, itzal fresko emango dit. Edo bake-bakean ego nahi dudanean, bere adarretara igo eta siesta goxo-goxoa egingo dut. Eta nor daki, agian udazkenean onddoak aterako dira bere inguruan. Eta bitartean, arnasa eman diezadala. Bai, zuaitzek airea garbitzen dute. Eta nola? Karbono dioxidoa xurgatuz eta oxigenoa isuriz, oxigenoa sortuz. Hori ezinbestekoa da, guk gizakiok eta animaliak arnasteko. Zuaitzik gabe ezin gara bizi, beraz, zaindu zuaitzak. Eta zer da zuaitza? Zurezko zurtoina eta adarrak dituen landare handia. Badakizue, munduko landaririk handienak dira, zuaitzak. Eta badakizue zenbat neurtzen duen munduko zuaitzik handienak, luzenak. 115 metro! 115! Erraldoia benetan. Eta badakizue zenbat urte dituen munduko zuaitzik zaharrenak? 5 ez. 50? Ez. 500? Ez. 5.000 urte? Bai! 5.000 urte! Eta badakizue zenbat zuaitz mota dauden munduan? 10.000 baino gehiago! Begira. Zuaitzek, beraien sustraiei esker, baluretik elikagaiak hartzen dituzte. Eta sustraien eta adarren arteko zati potolo, luze eta gogorrari enborra ditzen zaio. Eta enborratik ateratzen den beso bakoitzari adarra. Eta adarretatik zer ateratzen dira? Hostoak. Hostoak udazkenan eta neguan erori egiten dira eta udaberrian atera. Aizue, udaberria baino lehen egintzazue zuen zuaitza, Nire kosto gutxi ditu ez da. Ego dizket gehiago. Jo? Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.